Udaberrian orain apirilean hainbat emanaldi eman dituzu. Ez dakite, asteburu osoan kontzertuak eman eta gero ondorengo aje emozionalak zenbat irauten duen edo zer nolako sensazioak izate dituzue ondoren? Bueno, badanetarikoak askotan ez, oso goian egotetik, gero lako ustasun bat ere sentitzen da. Egia esan hauek oso politak izaten ari dira, ni konturatzen ari naiz, agian nahiko bizitzen ari naizena oso erreala dela ikusten dut. Osea, ez dela askotan ez, igual zure buruan, ez daukadala zalantzarik benetako zerbait pasatzen ari denaren zalantzarik ez daukat. Ez dakit, talde polita osatu dugu, eta nahiz eta nire proiektu personala izan, badaukat sorte hori inguruan daudenak bere sentitzen dutela, edo prozesuan parte ere izan dira, eta ari gara zuzenekoetan, ni benetan esaten dizut, olako gozamenik gutxitan sentitu dutela. Taula gainean. Taula gainean, bai. Eta, bakizu, funtzionatzen duenaren sentsazio hori, bai, badoa, eta batzutan gainera asmatzen dozu zerrendarekin, kontzertuaren bidaia antolatzerako orduan, nola nondik hasi, orain nora goaz, orain nora igoko gara, jetxiko gara, egin genuen bat, eta horrekin ari gara tiratzen, eta ikusten da, bai guretzako eta bai jendearentzako funtzionatzen ari dela, eta orduan, egia esan, bukatzen dira asteburuak eta pozik, batez ere besteak ere ikustea, ze pozik, ze ondo ez, danok gustora, ze ona, danok gustora, ez? Andoaingo Gaztetxean zaudete kantu baten bukaeran eta kamara dago zuen atzean, talako trantze egoera bat bizitzen ari zarete. Ze sentitzen da momentu horietan zuek hor seiak, lehen esan dezu zuekin badaula alako lotura bat zurekiko, ez? Eta orduan simbiosi hori, zen ikusten hor simbiosi badaula, zer da sentitzen dana? Ez dakit da, ezin dut esplikatu, benetan, ezin dut esplikatu. Bizi egin behar brutala da, eta gero gainera pentsatzen jartzen naiz, nik, zuk sortu dituzun kantuak dirala, ez? Gero noski taldean eta hasi diranak. Baina, hasi bat hor zegoen eta junda azten, eta hori, derrepente dira, 10 segundu horiek, kantu baten bukaera, nik zeinetan ez duan kantatzen ja gainera, ez? Eta da, niretzako jai bat prestatu banu bezala. Niretzako jai bat, eta ezin da, holako gauzak horregatik egiten ditugu, ez, gainera askotan, ez? Horrelako gauzak ematen diote zentzua ezin dituzula jarri hitzetan, hor barruan zaude, baina bai goian zein behian, ez? Nik uste dut kontzertuen gauzak, kontzertuen xarma hori dela, ez? Hitzez jarri ezin daiteken hori, hor, energia, uinak, volumenak, gero gordintasun hori, horre gauzak, hain dira bakarrak nik horregatik jende guztiari, joaten ez danari gomendatzen diet joatea zuzeneko musika entzutera edo zuzeneko artea entzutera, ez? Alde handia da haragia, hor... Zer esan dezakegu Euskal Herria zuzenen jaialdi? Hori bai dela oasia, eta ez besteek esaten dutena. Euskal oasia, bai. Zer esan, ez? Inguruanearekin hain koherentzia eta holako festival bat antolatzeko gai izatea. Eta iraunaraztea. Iraunaraztea, dana gainera tokikotasunetik, ez? Bertatik bertara nekazari, ekintzaile eta bertako musikari, artista guztiekin, ez? Eta hala ere, eta kanpotik ere ekarri, ez dut oso ondo ulertzen nola egiten duten. Lan handia eginez, ez? Eta egon ginenan Apoka hiriarekin duela urteak, Sorkun eta Murseorekin gainera jarri gintuzten, bai. Euria egin zuen barra eta suspenditu egin behar izan zen, urte hura izan zen. Eta orain, imaginatu ze poza, lautada orkestenan, oso ilusionatuta.